Bai, partida bat jolasten gauden. Bai, utzi dugu ja hasiko zen saioa eta utzi behar dugu erdian. Bat beltza eta beste bat zuria. Gura. Niri materiala berdin zait, plastikoa edo egurra berdin zait zerekin jolastu. Bai, baina barkatu egurra beti beste berotasuna dauka. Ezakean hori da, hartzerakoan beste gauza bat da. Bai, hori denetarik, mundu hori infinitua da, ezakeko kombinazioak bezala, ia bezala. Bueno, bai, gero jan aldituzu, baina bieratara. Bai, egin alda. Frogatxoren bat egin dugu etxean hori txokolatezko figurak egiten eta horrelako zerbait bai. Hori da, bai, aurten izango da Jurren lehenengo urtea federatua, orduan ja gurekin jolastu galdu, eta horregatik Pablo gure zuzendaria, Peoiko klubaren zuzendaria, beti pentsatu izan du momentu honetan laulok batera talde bat osotzen apropos esan zela. Bai, ni, 11 urte daukat, urriaren 3an egin dut ja urtean, eta oso pozik nago nire anaiarekin eta nire aita eta nire aititearekin jolastea talde batean. Ni ez nekien, baina gero, esan zidaten notizia eta oso pozik jarri nintzen. Uste dute ia Larrasoloetako taldearen kontra, Durangoko Larrasoloeta klubaren kontra jolastuko dugula. Bai. Bueno, partidak naiz eta taldeko lana izan, bakarrik taldeko lana emaitzean ematen da. Gero bakoitza bere partida dauka eta bere lana egin behar du, alduen moduan. Orduan, bakoitza prestatu behar du berea, edo pixka bat bakoitza daki zuriak edo beltzarekin jolastuko duen, orduan hori prestatu behar du. Beze? Bai. Bueno, bizitzen naiz Euskal Herrian, 1991tik bizitzen naiz Euskal Herrian. Eta, bueno, hemen ezagutu nuen sake, eta, bueno, asko gustatzen zitzaidan, eta ja jarraitzen dute jolasten. Zehat mehatz emaztearekin hasi nintzen jolasten, bai. Bueno, emaztea, bai, gazteetik jolastu zuen sakea, eta bueno, elkar jolastu genuen.